Bueno, gaurkoan Plabehondiko pistetara hurbildu gara eta gurekin izango dugu Irune Muguruza, bera Bidasoa atletismo taldeko atleta da eta Espainiako txapelketala begira bere burua nola ikusten duen kontatuko digu. Kaixo Irune, konta iguzu pixka bat zu ezagutzeko, nola murgildu zinen atletismoaren munduan, nola hasi zinen kirol hau praktikatzen? Nik iten nuen baleta, eta gero egun baten etorri nintzen aitarekin ikustea nola entrenatzen zuten hemen eta dena, eta azkenean gustatu zitzaidan eta etorri nintzen onera probatzera. Eta ordutik hemen zabiltza, ez? Bai, hasi nintzenetik ja hemen nago. Oso ongi, eta ez dakit azken aldian txapelketetan sarturik ibili zara, Euskadiko txapelketa izan zenuen, gero ere Castellonen izan zara, nolako izan da azken denboraldi hau zuretzat? Bizkat zaila, izan dugu egoera hau eta zaila izan da etxean entrenatzea eta hori, baina zailatzen ari gara erritmoa errekuperatzen eta ondo, oraingoz ondo. Ez dakit hori konfinamendua komentatu duzu, ez dakit nola ikusten duzun zure burua, zure errendimendu fisikoa, eraginik izan ote du konfinamenduak zure errendimenduan? Nik uste dut baiet, lehen gaurtean, ni hobeto ikusten nintzen lehen gaurtean eraurten baino, azkenan izan da geldialdi bat eta nabaritzen da, nik uste dut eragindula. Adibidez, Euskadiko txapelketan ez dakit nola ikusi zenun zure burua, lortutako emaitzekin pozik altzaude? Pozik nago, azkenean izan da denboraldi arraro bat, eta orduan pozik nago marka onak direlako, baina bai. Azkenean hori Espainiako txapelketan lehiatzeko aukera lortu duzu, ez dakit horrek ere poz berezia emango dizu gainera pasa berri dugun egoera ikusi eta ez, konfinamendua eta guztia. Bai, poz ematen dit, azkenean lehen gaurtean ezin izan nintzen jun, baina aurten bai eta emate dit aukera probatzeko zer modu ziten duten eta hori. Imaginatzen dut Espainiako txapelketa batean lehiatzea hori, atleta batentzat erronka bat izango dela, ez? Azken finean maila altuko kirolariak daude bertan? Bai, niri azkenean daude atleta super onak, maila altua daukatenak eta da esperientzia berri bat, haiekin konpetitzea eta esperientzia berri bat. Ez dakit zuretzat Espainiako txapelketa batean arituko zaren lehen aldia izango den, edo aurretik beste kategorioetan bada ere Espainiako txapelketetan aritu izan zaren? Daramatzat urte batzuk juten nire kategoriako espainikotara, baina hau da lehenengoa absolutora juten naizena, baina egon naiz batzutan, espainiko batzutan. Eta esperientzia hori izan da ez dakit zuretzako lasaigarria izango ote den edo hala ere oraindik urduritasun puntua dauzkazun? Hasi nintzanetik nabaritzen da ju naizela lasaitzen eta hori dena, baina azkenean urduri jartzen naiz, bai. Azken aldian txapelketa asko pilatu zaizkizu, Euskadikoa, gero ere Castellonen, ez dakit orain Espainiakoa prestatzeko, asteburu honetan izango dena, denbora nahikurik izan ote duzun, atseden hartzeko denborarik? Azkenean, konfinamentutik atera ginenetik ari gara entrenatzen, denbora igual falta da pixkat, baina behintzat azkenean nire helburua da nire kategoriako Espainiko kanpionatoa, orduan badaukat denbora oraindik hilabete bat, así que hau da lasaiago juteko, baina Bale, eta zehazki ze kategoriatan eta ze modalitatetan lehiatuko zara Espainiako txapelketan? Nire kategoria juvenil, 18 urte azpitik, eta ingot 400 baiak baita, nire proba. Eta nola ikusten duzu zure burua txapelketa honetara begira? Marka on bat egiteko aukerekin edo nola? Dena eguna depende, baina nik uste dut saiatzen naiz eta ondo entrenatzen badut lortu dezaketela ez lehen gaurteko marka, baina behintzat marka desente bat. Eta ez dakit komplikatua izan ote den zuretzat imaginatzen dut uda osoa eman duzutela entrenatzen, udan zehar hori entrenamenduak egitea erresa den edo nola eraman izan duzun? Azkenen uda da eta bakoitzak nahi dituen planak bere lagunekin o familiakin eta azkenen batzutan ematen zuen pereza, baina azkenen azkar pasa zait eta da helburuak lortzeko, orduan nik inberdut zaiakera, orduan hori. Imaginatzen dut ere txapelketan neurri bereziak hartu beharko direla, osasun egoera hau dela eta ez dakit zerbait komentatu ote dizuten, berririk alduzun egoera honen inguruan? Desinfektatzen dituzte takoak taula, baina
eta gero maskariakin publikoa eta dena, eta absolutoko kompetizioan ez dago publikorik. Bale, eta adibidez zuek entrenamenduetan ere neurri bereziak hartzen ari zarete osasun egoera hau dela eta? Bai, azkenean entrenadorekin zuen proba eta lasaiago ginen, eta gero erabiltzen ditugunen gauzak desinfektatu behar ditugu eta hori. Bale, eta ja amaitzeko ez dakit behin hori txapelketa pasata zer egingo duzun, atseden hartzeko denborarik izango ote duzun edo ja datorren denboraldia prestatzen hasiko ote zaren? Txapelketa honen ondoren ingo dut nire kategoriako Espainikoa, eta hori bukatzen denean ingo ditut 2 aste deskanso, eta gero ja hasiko naiz preparatzen ja hurrengo denboraldia. Primeran Irune hoxe izan da denat, sorte on guztia opa dizugu eta dena primeran atedara dadila. Eskerrik asko.